Kaixo familiak, zelan zaudete gaurkoan? Oi, zer? Ez dakizuela? Ez dakizue zer erantzun? Tira, ariketatxo bat proposatuko dizuet. Itxi begiak une batez. Bai, itxi orain. Hori da, itxi begiak. Arnastu lasai. Airea hartu eta bota. Berriz ere, hartu eta bota. Orain, begiak zabaldu eta... Zer? Nola sentitzen zarete? Pixkatxo bat hobeto? Bai, ezta? Garrantzitsua da nola sentitzen garen identifikatzen jakitea. Nik askotan ariketatxo hau egiten dut eta egin eta gero hobeto sentitzen naiz. Eta badut beste ariketa bat ere, ipuin kontaketa bat entzutea. Zer? Entzungo dugu batera? Izenburua mamuak eta auzokide batzuk. Gogoan duzue aurreko eguneko kanta? Tira ba, denok batera egitera goaz, bai? Dilindalan, ipuina hasiko da. Ahoa utzi, belarriak tente eta ipurdia lurrean. Bat, bi eta hiru, hastera goaz. Kaixo, arratsaldeon denoi. Bueno, ni Nerea naiz eta hementxe orain ipuin batzuk kontatuko dizkizuet. Bueno, nik eta gero bukaeran egingo dugu ipuina abestu bat. Nik eta hemen, orain ez duzu ikusten, baina nire lankidearekin batera, Marianorekin batera. Bueno, ipuin asko kontatu izan ditugu, baina gaurkoan beldurrei buruzko ipuinak kontatuko dizkizuet. Nik ez dakitzuek, baina nik badauzkat beldurrak. Bai, esaterako adibidez, haizeak beldurtzen da. Haizeak, esan duzue. Bueno, haize fin eta udaberriko haizeola leun horrek ez. Baina haize zakarra dagoenean, eta mendian baldin banago eta hor zuaitzak hor bagarraketan mugitzen badira, beldurtu egiten naiz egia esan. Orain momentuan, faltan botatzen dut, pixka beldur hori mendian egotea. Beste bat adibidez, beldur bada zaratak. Zaratak la pli, ez. Baina baldin banago bakarrik, nire etxean, eta gau ez baldin bada eta entzuten bada, susto hartzen dut. Esan arrabakat ere, bizitza errealean beldurra pasatzea ez zaidala asko gustatzen egia esan. Ipuietan, da pelikulatan, da liburuetan, pixkat gustatzen zait. Baina bizitza errealean, esan dizuetan bezala ez. Orduan, nik badaukat trikimailu bat, truko bat. Gauzatxo bat, beldurra kanporatzeko, uxatzeko. Agian zuek izango duzu, trikimailuren bat, ezagin, ni galdetu izan dut, kontatu izan dudanean ipui hau, eta esan dizkiate gauza ezberdinak. Adibidez, esan dizkiate haur batzuk, haie jartze dituztela, gauean, lanparatxo bat, argi bat. Beste batzuk linterna bat daukate. Beste batzuk esan didate adibidez, panpin bat dutela. Beste batzuk arropa sati bat, ez dakit agian bere ama, aitarena eta arropa satitxo hori. Nik eta beste batzuk ere esan didate abestea dela haien trikimailua. Eta hori da nirea ere. Badago abesti bat, abesten dudana, txikitatik. Eta orain abestuko dizuet, da oso erresa. Letrak dio horrela, uxa, da kanpora, beldurra, kanpora, atera. Horixe da, eta horren laguntzena. Eta nola da. Uxa, beldurra, kanpora, atera. Uxa, beldurra, kanpora, atera. Uxa, beldurra, kanpora,
Atera, uxa, beldurra, kanpora. Horrela, pixkat hobeto gelditzen naiz. Baina, badago neska bat, Leire izenekoa, ez duela ezerk beldurtzen. Ez dute beldurtzen, adibidez. Armek. Ez dute beldurtzen, adibidez. Au! Otxoek, ez dute beldurtzen. Zantzan. Tiburuiek, ez dute beldurtzen. Ez da... Krokodiloek, ere ez dute beldurtzen. Ez da... Hartze edo lehoiek ere ez. Baina... Egun batean joan zen bere izebaren etxera eta lehen musuekin batera. Eta izeba kontatu zien ipui bat, eta egun hartatik aurrera, beldurtxo bat hartu zuen. Badie beldurra... Mamuei. Leirek izugarrizko beldurra hartu ziren mamuei egun hartatik aurrera. Eta bere trukoa, bere trikimailua, zen bere gela goitik, behera, miatzea, begiratzea, ondo. Ea, mamuren bat ote zegoen bertan. Zebera, kanpora joaten zen bitartean, aian mamure bat xutetu, eta orduan, etxean guardatzen zanean, bere gela goitik behera miatzen zuen. Bakizue, nondik hasten zen Leire bere gela goitik behera miatzen? Zein da, gela batean, beldur gehien ematen duen lekua? Zein da? Ohe azpian. Ohe azpia da, gehienetan lekuri beldurgarriena niretzat ere. Eta hor Leire, bueno, venga, ea, ez dago lamurik, mesedez, Venga, ohe azpian, venga, bat, venga, bi, eta hiru. Ez, eskerrak. Gero, begiratzen zuen kaxoietan. Ea, bat, bi, eta hiru. Kuleroak eta galtzerdiak bakarrik. Eskerrak. Gero, begiratzen zuen armario handian. Eta Leire. Arropa besterik ez. Eta bukatzeko begiratzen zuen armairu txikian. Batira! Izarak bakarrik edo baindireak besterik ez. Eta orduan, oian sartu. Eta gustora hartzen zuen lo Leirik. Hori egiten zuen. Egunero. Bueno, egia esan, gauero. Zuen noiz pasatzen duzue okerrago beldurrarekin. Egunez edo gauez. Normalean gauez, ez da? Egunez haude hor lagunekin jolasten, ja gauez haude hor zure etxoan, ai. Dana geldi eta burua martxan. Eta orduan, Leire hasten zen miatzen. Gogoratzen duzu lehen abezin nondik hasten zen begiratzen? Mariano, zu gogoratzen duzu lehen nondik? Ez? Ohe azpitik. Ea bat, bi, eta hiru. Azerrez. Eta gero? Bai, kaxoietan. Bat, bi, hiru. Eta zer zegoen barruan? Kuleroak. Eta galtzerdiak bakarrik. Eta gero? Armairu handian. Bat, bi, eta hiru. Arropa. Eta bukatzeko? Armairu txikian. Ea bat, bi, eta hiru. Izarak eta maindireak bakarrik. Eta horrela hartzen zuen. Gure Leirek. Beroian. Baina hau batean? Baina nola da posible? Nik ez dakit eta
eta nolakoak diren mamuak. Ez dakit nolakoak diren, eta ez bali badakit nolakoak diren, ez dakit zerren bilari naizen. Jope! Ai, ama, eta orduan, ping! Ideia bat etorri zitzaion. Nire lagunei galetuko hiet. Azkargo saldu, hola, golpiko azkargo. Irteko nahiz etxetik, Baio, baita zaitut, eta agun zan, haitz txikitan, eskolara bidean. Eta han ikusi zuen bere laguna, Ane. Ei, Ane! Ane, torri. Ane, galdera bat zuretzat. Bakizu nolakoak diren mamuak? Mamuak? Mamuak dira, bai, espirituak. Espirituak. Eta zer dira espirituak, Ane? Hain eskaba, espirituak dira molestatzen duten zerbait, baina ikusten ez direna. Molestatzen dute baina, ez dira ikusten molestatzen dute baina. Adakita, zorrian bezala, ez? Zea raro, zer erantzun. Trrrrren txirrina, eta eskola sartu zen. Eseri, bere lagun bainat ondoan, eta bakizu nolakoa dira mamua. Eta bainat, ez da nolakoa dira, baina badakit zer egiten duten. Begira, egiten duten horrela, egiten duten horrela. Zer? Ez sabes, bainat. Horrek ematen du ontza hor. Aitzue! Xileko ratzen, lehiru eta bainat. Irakasleak. Baina, ez leire, da, bat, baina luzea, horrela. Egin behar duzu luzea hori, Bale, osea, bat, baina luzea, en plan, Baina hori egiten dugu beste ekipoko egaltza nahi dugunean. Kapola, arbitro! Aizu! Torrein! Dan, hain txikitan, pati ere egiten ziren. Ai, ama, ez dakit niri ez naute asko konbentzitu beinatek eta hanek. Eta orduan, leire pentsatu zuen, bere lagun Manesi galetzea. Ze Manesi bien hirugarren mailan, eta agian, helduagoa zen, agian gehiago jakin jozu. Ez da beti horrela, baina, erabakit zuen Manesin gara joatean. Tan ikusi zuen, putzu inguru batean jolazen. Ei, Manes, etorri, Manes, galera badakat. Zu badakizu nolako diren mamuak? Bai, mamuak, dira txuriak, eramaten dituzte horrelako izara txuriak gainetik anola. Eta batzutan kateak eta dana hola, arrastak eramaten dute. Manes, eskerrik asko! Txaming! Ja badaukat informazio gehiago zio. Orain badaki, mamue, dutela izara txuria, bai. Eta molestatzen dute, baina ez dira ikusten, eta egiten dute. Orain badaki zerren bila gabilen. Beraz, nire gela, goitik behera bilatzen hasiko naiz. Eta bizi non? Oia, aztia. Bat! Bi! Aima! Eta hiru! Ez errez! Gero? Kaseietak. Kuleroa. Eta galtzerdia bakarrik. Eta gero? Armairu handian. Bat, bi, eta hiru. Ez errez, arropa bakarrik. Eta bukatzeko? Armairu txikia. Ea, bat, bi, eta hiru. Izarak eta mendi. Armairu txitik egite. Mamua noiz aterako zain. Zen leireren galako izarak, ez ziren txuriak. Leireren galako izarak zeuden Hello Kittyz beteta. Osea, zuek imaginatu,
Hello Kitty dakan, beteta dakan izara bat gainetik handoan mamu bat. Horrek beldurra ematen du? Horrek ez du beldurra ematen. Ez dakizelako izarak dituzuen etxea, baina balima dituzue izarak kolorinetakoak eta horrek. Horrek ez du beldurrik ematen normalean. Baina izara txuriak beste kontua da. Izara txuriek bai ematen dute hartako beldur. Eta Leirek gau hartan ia ez zuen lorik egin. Hola begi bat irekita. Armairuari begira. Sekulako beldurrak egin. Handik amamua aterako zai. Eta horrengo goizean, sekulako begizun hobekin esnatu zen. Iaia lorik egin gabe. Eta horreko saltzen zego. Haizeak leihokanpoan zeuden izarak eta erropa mugitzen hasi zen. Hemen txebexen hasi, hasi zen hola mugitzen. Eta Leireri iruditu zitzaion izara hori berari hitz egiten ari zela. Mamua zela. Leire! Ikusiko duzu hemendik askatzen gaituztenean! Ez zaitugu berehalakoan bakean utziko! Ta Leire, gure etxean ez da inoiz mamurik sartzen, ze hemen daukagu sekulako trikimailu truko bikaina. Ikusi nahi duzu Maitea, erakutsiko dizut. Eta horrela trukoa erakutsi zion. Horretarako behar dut laguntzaile bat. Ez bandetza, izin zareten etorri, Mariano mesedez lagunduko didazu. Bai, eski. Begira, jarri naiz mamu hartzen, Ditu, Mariano. Kaixo. Zuk egin gozu Leirerena, bale? Eta ne zure amarena. Begira, hartu izara. Hemen ez da mamurik sartzen. Badakizu zergatik? Ondo tolesten dugulako. Punta bat pixteak baina ondo, Ondo, txas. Nezin esartu ez da, txas egin, Txas, hori da. Txas. Ez laga zirrikitu bat, zulo bat bez ez laga, Mariano? Ez. Zulotxo bat bez, hemen ezin da ez mamurik sartu ez ezer, Hola, txas. Hori da, ondo hartu, ondo. Hola, badakizu zer egiten dugun gure etxean? Hau, gutxi balitz, hartzen dugu la main dira eta... Toma! Horrela bai ez dela hemen, mamurik sartuko! Gero plantxarekin... Ondo lixatzen dugu. Eta hori, gutxi balitz. Armairuan sartzen dugunean eta hemendik aurrera hori egingo dugu. Armairu txikian sartzen dugunean, jarriko jot liburu potolote bat, hola! Pumba! Gainean. Eta horrela, ez da sartuko mamurik. Eta hola, Mariano konbentzituta geratu den bezala, Leire ere lasaiago geratu zen. Eta egun hartatik aurrera, gustorago egiten zuen lo. Eskerrik asko, Mariano. Zuri. Txalo, mamizu. Oso ondo egin dizu. Bai egixen. Mamu izala, amatxo ere gordeko dugu. Eta orain, ikusten duzu hemen, kamiseta marradun bat ez da? Kamiseta marradun horrekin kontatuko izuet pirata baten istorioa. Beldurgarrienetan, beldurgarriena. Bizar, korri, pirata. Baina horretarako, aurreratuko dut hau pixikatzuek gertuago ikusteko. Orain txartez mugitu. Esan dizuedan bezala, bizargorri pirataren inguruko historia motx bat kontatuko dizuet. Bizargorri pirata zen, beldurgarrienetan beldurgarriena.
begi bakarra zekan. Esku bakarra, garzioa. Eta hanka bakarrarekin. Ez duzu ikusten, baina hanka bakarrarekin. Bizar gorriarekin. Eta san, maltzurrenetan maltzurrena ere. Bere kamiseta marra dunera ematen zuen beti soinean. Eta bat zeukan itxasontzi eder bat. Baina itxasontzi ateratzeko lehen da bizi, itxasoa aterako dugu. Boga, boga, marinela, marinela, joanen urrutira, urrutira, baindietara, baindietara. Eta orain bizar gorri pirata, txikitu egingo da. Imaginatu hau dela sekulako itxasuntzia piratarena, Aurrera nere pirata! Hemen gaude! Aurrera, guazen! La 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 la! Venga denok abesten! La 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 la! Maltzurrak ziran oso, eta han, marinelen txalupatxoa sartzen bazen. Boga, boga. Piratek, kupidari gabe, aurre egiten zieten. Aizue, prestatu kainoia! Pum! Primera! Eta orain, sueman! Pumba! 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 Ta txalupatzua... Primera, guazen! La, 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 la. Hartuko ditugu, arrantzatuko ditugu, haien altxor guztiak. Zip, zip, zip. Baina, etorri izan sekulako ekaitzea handi bat egun batean. La, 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 dano gabesten. La, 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 la. Eta olatu bat etorri izan, haundia. Eta proa, kraskitin, kriskitin, kraskitin, kupida gabe apurtu egin zuen. Ai, amazelako beldurra! Zer beldurre eta zer beldurre! Pirata gara! Aurrera! Beti aurrera! La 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 la. Baina orduan etorri zen olatu bat atzetikan. Eta popa, kraskitin, kraskatan, kriskitin, krust, kupida gabe apurtu zuen. Ai, amazelako beldurra! Ze beldurre eta ze demautre, gu pirata gara, aurrera, beti aurrera! La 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 la, venga denok! La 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 la. Baina orduan, atzetikan etorri zen sekulako olatua. Eta mastila puskatu zuen gupida gabe, kraskitin, kriskitin, kroskitin, krust. Eta pirata, ai, amazelako beldurra, gubagoaz, igerian ertzen garan, ondartzara. Ba, eta beldurteak, nire bengalatuko naz. La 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 la. La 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 la. Baina haina handia zen ekaitza zurrumbilo batek hartu zuela gure pirata bizarkorrita bere nabioa eta ondoratu egin ziren. Fras, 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 eta bertara, ondarretara, etzen itxasuntzea iritsi zen bakarra, bere kamiseta izan zen. Eta alabazan edo ez bazan, sardadillak alabazan eta atera dadila
zuen etxeko plazan. Itxano momentutxo bat. Bakizue zer gertatzen den? Beldurra uxatzen dugunean, goratzen duzuen abestia? Uxa, uxa, beldurra, kanpora, atera. Uxa, uxa, beldurra, kanpora. Berriz, uxa, uxa, beldurra, kanpora, atera. Uxa, uxa, beldurra, kanpora. Beldurra joaten denean, lasaiago gaude eta ausartago. Lasaiago eta ausartago egotean, geldi ez gaude eta aurrera pausuak ematen ditugu. Eta bukatzeko aurrera pausuak eman dituzten eta bidaiatu duten nesken kantu bat egingo dugu elkarrekin. Marianok eta nik eta zue. Bueno, hementxe gaude, kaixo, alatu dugu hor Mariano, seta eta egitu diogu bateria bat. Eta fijatzen bazate, bateria dago dina, maleta batekin. Maleta garrantzitsua bidaiatzeko al dugunean, ezta? Baina esan dizuet lehen, beldurrak uxatzen ditugunean mugitzeko gai garela eta pausuak emateko. Eta pausu horiek bidaiatzera eraman gaituzte. Batzuetan herrialde ezberdinek ere beldurtu gaituzte, baina behin joan da, gehienetan, esperientzia honez betetzen da gure maleta. Abesti hau kumbia bada eta liburu honetan dago oinarritua. Ez du Mariano tapatu nahi, baina bueno, biok tapatuko gara, horrela begira. Amaika, Andere Ausart deitzen da. Amaika neska ausart bezala abesten dugu guk. Neska ausartek eskenia urrengo kumbia. Ea ba. Abesti bidez bidaiatuko dugu orain. Ipuin bidez eta liburu bidez. Animo denoi, Aurrera kumbia! Amaika neska ausart, bidaia jo zuten alkazar, tililintzio lekuak bakita jarraitu zuten amar. Amar neska ausart, pasamortua zehar, zer bitxi, zer berezi, orain bidean bederatzi neska ausart, ozipe moikutzeak, izotzakin batzuk diturik, eta jarraitu zuten zortzi. Txinan
arte. Haupa ikusi makusi. Haupa, zale guztiok. Oh.